Milaka jende gara. Asko gara herri eta jendarte honek aurrera egin dezan egunero lan egiten dugunak. Jende horixe da Euskal Herria Bilduren arima. Kalean, lantokian, etxean, gauzeko bera egin dezaten, aurrera pausoa ematen duen emakumezko eta gizonezkoa. Norbera bere bertsiorikoa onenean, gure gaitasunak, jakintzak eta dedikazioa jendearen zerbitzura eskaini nahi ditugu. Garai berri bat dator. Zurekin, herria gara.